Etorri zarrabarrara, humorearen epitemo abstraktura. Hemen zuzenean naiz irratirik, zuekin, Iker Plaxaola! Eskerrik asko! Inez entzuten, Zuk entzuten zai? Bai, Plaxa oso ondo zauz, hemen entzuten da, bikain. Pelukak inez nahiz oso ondo entzuten. Ah, claro, hori da. Oin entzuten, Bueno, ongi etorri zarrabarrara, txatxe piruli pasoko da txatxez ba piruli behintzat. Bai, no geratzen da disimulua, ez da, esaten dut batzuta, baina, bueno, berdin da. Bueno, eta Eneko Sagardoik, podologuan, esan eben moduan, nire zurrek entzuten dizkiat. Eta gaurko gaixa. Handia pelikula. Bai, Plaxa, ulertu dut esfortzua, bai, eta, bueno, ondo, esan nahi dut. Ez atzu guztau, Josu? Bueno, obiak badakotzu, baina, baina ondo dago, Ez que ja programa asko inditugu, Hori gisa da, gaurko gonbiatutako batek ondo daki, gero ingo dakin berba. Vale. Wow. Handik hasikia, esan. Gure Oskor eta Kukubiltxoko disidente, Espeiek! Apa, Espeiek! Zemea gaur be desterra oinuztela hemen ezinaten jarri da. Gaur be desterra bizago, ez da? Baina aldo zu berbain hori asko da, Hori desterra asko kezin jau behin, Bentsa zera. Hori da. Josu, maiatzaren bateko prekario ezurrara gaizkoa, Josu Zubia! Txalo inbida. Txalo inbida. Eta hemen nere aldamenean ez dakidakoten kakusain edo olabartako panteria potene! Epa! Arrastion iparraldekoei da egunon. Nik hau potene zuratik jot ilusio inotzulako. Ze benetan zabizeko parodia batin, baina, klaro, bixak rubisak dia. Esan gurot. Baina bixak ule luziak, oi. Oso ondo. Bueno, ez dakit, hasi parodia aquí. Hau da, benetan zabizeko kapitulo barrixia. Benetan zabiz? Bueno, eta gaurko gaixa da, tia, oso fuerti, aitzi. Ze pasadi? Ze pasadi? Beste naparroako da. Bai, bueno. Bueno, da. Gaurko gaixa da, gaixi, gaurko gaixi. Aiama! Oso fuerti, Oso fuerti. Josu, gaurko gaixi. Influencerri. Joder, remuten da una abuela antibiótico aquí, no, porque Ulia House quiere saber por venir. Bueno, gube influencerrika. Bai, guia bai. Gubizto potentziala kau. Zema seguidore. Zema, asko. Zarramana baino gehiago. Ezin ibili. Gran biatik ezin ibili Bilbon. Jendia baina gehatu itxen dabe, Bai, arrazizak aterateko. Hoy oñatiko, de repente, Joder, madre mía. Bueno, Josu, influencerrak. Bai, zer da zuetako influencer bat izatia? Bueno, influencer bat da, hain zuzen be, a ver, txoine, ja musika auken duneke? Jare. Hor, venga, de fondo, venga, momentu bat. Gu pelukirek. Bani guztua, nau. Bai. Ez que gule bastante motzakin nau. Ondo nau, ez? A ver, influencerra da pertsona... Muñeka txotxona bat, emuten dut, edo Jon Bon Jovi. Bai, bueno, influencerra da pertsona bat, zeinak, bueno, ez dakit esfortzu egin dagoen edo, baina autopromo izugarri bat. Bueno, jendeari erakusteko eta... Zelak ondo bizidan. Moralaren, filosofoen ondorengo persona bat. Happy Flowerra. Happy Flowerra. Zedana bizidian ondo. Ez, ez dakit, baina, filosofo berriak horiek dira, ez dakit, gizartean islada delako, esan nahi dut. Bueno, ez dakit, hori da nire osnarketa. Josu, jarriketan dozu influencerrik, zuk, Instagramian, zure Instagram. Ez que noiz da influencerra eta noiz ez, ez que ez dakit. Post eta lotx influencerra dia bai ara ez. Ez, mi influencerra ez edeko zuk influiteko almen auki behar dozu. Claro. Bordan zuk zein jarraketan dozun, bakarrik bost jarraitzaile balimako, zuk adibidez, Shaibor jarraketan dozu, Josu. Bai. Shaibor bere gareixan, zetxekinta bai izan zen influencer bat, ez? Bai. Ta oin bada. Alkate izateko be inoen, hori salto... Amago antzeko bat, Saiakera? Saiakera, bai. Mago, bai.
Bueno, Zeakera. hor geratu zen, ez? Imaginatzen dut. Aurreiritzietatik, baina. Bai. Ez dakit oin atzea presentako da, baina bai. Aha, vale. Plataforma bateatik edo... Ez, beana. Beana. Hombre. Bere partido propio bat? Shaibor, bai. Shaibor, Ez dakit nola daukan izena, baina bai. Shaibor. Shaibor.eus. Eta zein zen eslogana? Egingo dugu. Y al monte, con el PNV. Al monte con el PNV. Ai, en fin. Ez, a ver, baina, influencerra izateko, claro, izan bida pinu bat, baina... Gaztia. Bai, gehienetan gaztia. Gaztia, bai. Baina, pinu bat, gizarte arrakastan edo Aizu. superficialan eredu izan behar, da? Estopi. Bai, egisa da. Nik ezauketan dut. Zein. Beitu influencer bat, ya Zein. está. A ver, es que eso influencerra dia... Ai, joe, da, amamatxo bat, kriston grase jostena. ver, Teresa la... Zela da? Teresa la Pelaya, hola cosa da? Teresa la Pelaya. Hostia, Zema seguidoreako. Zema jarraitzea. Oso nada, kriston grase. A ver, baina influencerra zuetako zer da? Claro. Ez que Josu, emendakuia badau zea bat. Ez, influencer, badau. Markek kolabora egiten dau, Baina zea, humorezkoa edo... Ba, kamisetak eta hola. Ba, ez dakit, bada, senyora bat, bere etxeko sukaldian, eskaketan zauena, bere familia arteko eri txupituak. Eta hori ze influencer mierda da. Baina, gero, A ver, Josu, a ver. horri dago, hortik eratortzen da, ba, jendia behakin kontatzen dauela, kamisetak ataraten dauela, gero ez dakiz zer, regalatxe xaue propaganda, no seke, no sé cuantos, hori da. Teresa la Pelaya. Teresa, holako zeze da, Ontxe behituko da. Ez, a ver, baina, definizio bat topo beako bageke. Barkatu, Zer dan influenzierra, zu zela definuko zen influencer bat, potene. Ma, jendia mobitzen dauen bat. Jendeagan igual influetiko almenako persona bat, ez? Persona bat, bai. Bai. Igual esaten dau Lauterrikan, Oñatiko plazan. Claro, eta jendia gertu jen da. Kedada bat, eta jendia gertu da. Claro, baina ez que definizio... Oia, atejo kadabiz! Atejo kadabiz! Ai, Beneta Xabiz! Gurot jartia balixuan hau da, Zarramarra zige benetik, berez timria egon behar zan, Bai. ez da sekula egon, eta gaur ekarrin jot. Eta Leroy Merlina fazien, eta erosin zeben. Txalo bat! Vamos, 70 eurazo programa horrek, bai! Bueno, a ver, eta gure gaurko gonbidatua, gonbidatuak zeintzu dia potene, zeintzu dia, kontau zeintzu dia gaurko gonbidatua. Iru datoz, gaur. Iru datoz, Fuerte errege datoz. maguak bezala. Lehenik eta behin gaizka izagirre, Springfield Central Nuklearraren jabea da, beraz Homer Simpsonen burua da, iriko aberats eta boteretsuena da, 16,8 milioi dolarreko ondasunak ditu. Ibai Zabala, bere laguntzaile aholkulari konfidentziala eta miresle sekretua. Ibaik beti kasu eta goraipatzen du gaizka. Prison Breakeko tikbak dirudi. Azkenik Eider, Springfield Institutuko DBH lauko maistra da. Ganora eta gogo gabe egiten du bere lana, eta sarre dago une oro ikasleekin. 40 urte ditu. Ongi etorri, Irukote. Ongi etorri, Irukote! Ikerreta, Ibai. Txalo ba! Ongi etorri! Eskerrik asko. Gaixo, mi esker. Gaixo. Ze aurkezpen ona, Xantza. Hori bitzen dira beti Euskadi Irratiko eta gazteakoak ez dakitela inoiz nola aurkeztu. Nik uste tolako aurkezpenik ez degula inoiz jaso. Ez dakit ona hotxarra da. Zerbaiatik izango zan, bai, ezta? Zerbaiatik izango zan. Bueno, potene zure iturrixe izan da herriko plazakua, ezta? Bai. Izango dugu, oso ondo. Bueno, Eider, Gaizka, Ibai, zein da zein? Ibai, Eider eta Gaizka. Txalo! Bueno, ba, ongi etorri, Gaizka, gure hitza kumpli dugu urte bete hostia, oza, urte bat paso bere izan da. Zekau, gu Gaizkekin ikusi ginean Durangoko azokan. Bueno, eta lehenago. Ia. Zenik eskutuko grabazio horiek ikusi nituen. Bai, ikusi zeben? Gari juntzan. Eta claro, Gaizkak ezin zuen, Juan. Gastroenteritiza zeukalako. Gaizkak ezin zuen, Juan. Emutozu Urkullu bere burotaz irugarren persona permetan. Gaizka ezin izan zen, Juan, Bueno, besterik, bai. Segi. Normaltasun osoz. Hori esan behar nuen besterik. Vale, listo. Bueno, ikusten duzue, guztain izatzue gure lekua, Elegantzia, Bai. Abestapenatik hobetu duzue. Bai, ezta? Bai. Hobekuntzak nabari. Hori asko gustatu izate, gustai izatzue gure lekua. Gure lekua. Ondo. Eneke abia, gure etxea. Bai. Nahi zenea. Kauze gaina zen Euskadi irratiki, bueno, irrati pirata minoritario bat. Ze musik ikusten duzue? Bueno, naiz irratia nola ikusten duzue?
Oso ondo. Atera horra kanpoa momentu baten, eta esan du, jo, hemen gusta ingo genukelan. Horko txabola ikusten duzu. Kafetxo bat hartu txabola hortan. Beitu, hor, espetxek bizi da. Espetxek da, bea, espetxek... Hori nire etxetako bat, Etxetako bat? Hombre. Karo, espetxekek, bueno, nire aitaren etxea defendituko dut, espetxekako bigarren versioa, nire aitaren bigarren etxea defendituko dut. Espetxek, bueno, Espetxek Madrid aberatza da, Bai. Hemendik kanpo zer egiten du? Zein da bere bizitza? Ostras, ez du sekula garen. Nik imaginatzen hemendik atea eta gauetan chat arraroetan. Pokerrian jolasten ez da. Gaiarekin lotuta, influencer... Ez da, aloko nahi zen ni influencerra izan, baina nik uste dut nahiko bastante segri dakotela. Nik mendian eta aloa joten nian horbe etxeatu dakot. Egunero guztote jentea pasaden eta guztote nire guztera atorri dira honek. Jo, nik guztia sortu beharko zenuketela espeteken kontu bat edo hola bestera eta badau. Abandonauta. Eta zeinek kudeatzen du? Zeinek kudeatzen du besta eta biru kudeaketako persona igual. Esperantzak. Dago, baina, bueno, zertarako ja. Ez, a ver. Espetxek, zu, esan duzu zure burua influencertzat dakotzula. Zertan influiko asmoa dakotzu espeiek? Konta eguzu pixka bat. Ba, guzen, nik esaten alen, mendira torten dian jentea, esango nire seguidoria dela, ze beti nirean atortenea, eta nik esaten xatei. Ba, fan, beste... Fan mendik ez? Beste mendira edo hortik fateko, eta beti kaso egin doztai. Oso ondo. Behin, konturatu harik, zenotzen fateko aurrera, eta amildi gatuen. Baina, bueno, gero inor esan entera usekin ezik ez da zepa zaien. Horako, akatzak dara dako. Ventriloikua da, bera. Esparen mugitu darek. Itza egiten dau. Asko kosta izako, Da Elvin Mura, si, tonean. Gabo. Bai, ez, kachondeoa. Gabo. Gau Simpsonak asko ipatuko ditu igual. Bai, oso jarraitzaile gara danok. Claro, es que zuek zai, claro, Simpsonak aipatu ditugu, gaizka ikustator dugu bat ekarri dozula. Claro, influencerra da gaia eta normalan influencerrak oituta gaude, oparia jasotzen. Oituta gaude? Gaude, baina hori hortara etorri, osea... claro, zuen burua influencertza dakotzu, Horregatik etorri gara, Ez gaitxo zuen konbidatu horregatik. Ez, hori da. Jarri berez efektua, ez? Jarri. Jo, osona da. Arabako Guardia Zibilen komandantxara deitu duzu. Ya está. Bueno, eskerrik asko. Emanta zabal barkatu. Ez beharrezko ekarpena. Bai, zarratzari. Eta zerren influencerrak zai, Eider, zuatik hasi, jasu zerren influencerra zara? Bueno, gaizkak esan du, beha influencerrak. Bueno, Eider... Ez, ni ez naiz influencerra sentitzen. Vale. Eta ez dakit, izan nahiko nuken bat, nik uste dut influencerrak azkenen esposizio handi batea... Claro. Osa, bai, hori da, bai, tensioa, ni tensio neongo nintzen influencerra izango banintz, bai. Nire bizitzako atal guztiko horrela jartzen egunero minuturo. Ez dakit, igual espetxekek hori nahi du baino. Bueno, ez dakit nendin kobertura egongo, baino. Bueno, euskaltelekin bai. Gildegotena eta jente gehiago tortean nereana. Eta, bueno, horren bakoitzera esaten izatei, jente gehiago topatzeko eta hola eta torteko. Gonbidatuen bat Euskal Herriari. Bai, hori da. Espetxekek egin dauela mendixan, behan retiro espirituala, hori flashak fanzan sufrine diaigona, antzera. Komentoko du gure guzon ere esperientzia kontuko dutzuet. Gaina, espetxek gainera, ez dago mendi baikar baten ez da, Euskadiko mendi denetan dago, bera. Olentzeno moduan. Olentzeno moduan. O Mari bestela, Maria, motoko Mari. Hori, mitologia liburu berrietan agertuko da. Paul Urquijok egingo dio, zerbait. Izarte likidoaren jainkoa. Laizter mitologiako karta berrietan horra hartuko naiz, ni eta nire pareja ez da izango dan. Joseba Irazoki edo pina, Mateo Txistun papela beteten oraindik ez ezaguna da. Joseba Irazoki porrotxin, hor badaude. Wow, porrotxin. Bueno, mitologik behar ditu bere ezak, eta zure ustez Ibai zerren influencerra zara? Ezerrena, baina akaso bado influencerek zerbaiten influencerra nagoa. Bueno, gaizkak izan dugu, baiet, eta ni oin noian gaizte egitza pasaiera. Baina, a ver, oso ona izan da, Ibaiek izan dauena, Nik etxot, get ready with me. Get ready with me. Bai, eta kamari jartzu, eta bueno, gaur eramango prakak kargo honek, eta ze gaur amonen etxean noa, eta jarrikot prakak kargo honek, eta... Txano gortxo modua. Amonatxo aikustera. Gaizka, a ver. A ver, ez, baina nire galdera da. Bestela zergatik etorri gea honea. Hora? Zergatik? Nik uste dut bilera bat inbiako gebera. A ver, ez dut importa bilera bat inbiako momentu baten. Ez, ondo palatzeko eta tope eta aprobetsatzeko galan egoteko
A ver. Audio hiekero pasa, Hombre, oski. A ver, Zarramarra. asmoa zan, bol. Lehenengo, gonbidatu gaben, aspaldi, gaizka. Bera bakarrik. Be bakarrik, podcast batera. Ondo. Baina, gastroenteritizia jota, azkenian etzan etorri. A ver, raskarrago, mesedes. Ritmo. Venga, estimulo, venga. Idatzi jaten, Ibairi, a ver, beata gaizka etorri alzian, eta de acoplada, ba, Eider baita etorriko da, eta hori paso zan. Hola etorri da, irurak. Bueno, oso modu oso lotzagabe, baina gordina. Ez dakit bigarren saio batera etorriko garen, Ja, igual benetan zabiztea lehenengo urrengo. Bueno, hau izan da gaurko Zarrama programa. Baina, adibidez, Iban García eta bere amaren horretan ere. Yufi! Bueno, hori podcast hona da, ez da, Josu? Hori dagoen honetarikoa, bai. Zarramarren hostian. ¿Quién tiene razón? Cada serio, txaras pikua. Eibarren dau, por cierto, zebein paso nintzorteko txanta, txaras pikua. Bai, nire horti pasatzen hau, eta zan, ostras, existitzen da. Existitzen da. Eta zehose politia da, orduan, no? Konfirmatzen duzu. Bueno, nik kartela ikusi nun. Bueno, a ver, gaizka, zer da DVD hori? Bueno, esaten egon modua, normalan influencerrak ohituta gaude opariak jasotzen. Baina honean etorrela nik sentitzen nuen, ez dakit abona hotxarra dan, baina la resistenciara joango banitz bezala, bakizuean, zer gauza oparitu, eta ez dakit, eta gure hartan hitz egiten, gozten zerbait amatea, eta ez dakit, eta bueno, zer eraman, ez? Bueno, nik etxean pelikula asko dauzkat, eta pentsatuet, eramango diet, Okerrena. daukadan okerrena. Baina hau, ekarriko dut bat, estatu batuetakoa, eta listo. Ez, baina ekarriko dut, euskal pelikularik okerrena, daukadana. Ez que baina, Euskadi irratian, bueno, beste emisora baten. Beste baten. Pirata baten, bai. Herri irratian, ez loiola irratian, aipatu zebein, azuk aipatu zebein, zuetako euskal pelikula txarranak ziala, sukalde kontua Julia. Begira. Emuto dut nera epoka baten. Norik esan bat? Ikerketa bat etxo zuela, datozen gonbidatuena. Nola? Ni pentsatzen nuen Bai. Ni pentsatzen nuen zenuela ez errentzuten, ez informatzen, ez hemen dokumentazio lana dago. Bai. Pentsatu baino profesionala. Norberak egiten du bere Ez dugu ez prestatzen, hau improvisatua da, baina hemen ikustitut. Zarramarra da gaur egungo opariak bezala, ez da objektu bat, da esperientzia. Eta esperientzia, bueno, xanbala bezala, goian zaude, behan zaude, goian zaude. Bueno, baina gatozen, ez gaitza zara hiru aldiz esaten gauza bat, eta... Egia da. Baina ondo, el hormiguero bezala hiperestimulatuta. Bueno, ari da. A ver, zer ratu hori. A ver, gaizka. Ekarri dizuet, nere, ez dakit, 3.000 pelikulatik gorako bilduman, daukadan euskal pelikularik okerrena. Sukalde kontua. Sukalde kontua. Oaneri pena pitu bat, puntos, nire guztau xaten. Bai, ikusi txau gaso? Bai, Galder Perezek, horrela hitz egiten eta ez dakiten eta bai, tipografia ikusi zen marabia, ez dakit Comic Sans izango da nau edo... Zortetakoa? Ez dakit. Sukalde kontuak sekretu. Ez dakit 2000 eta... Bueno, besterik gabe, mentxe opari bat. Txista noian ikia, baina ene oso komodo ya pensamiento. Bueno, a ver, influencer moduan... Osa, guretzako da opari bat. Zuentzako. Bueno, vale, normalian oparixak... Egoten da batia zein gatu parixekin gura dugunean, baina kasu honetan ez da inorrake gura duen pelikula hau bere txerako. Ez, naiz irratian jareko. Hori da. Gara gogeita bosturte bete dauen lako. Bestela aldu jarri hor, atzeko pantailan. Hori da. Hemen egia esan, bueno. Bai, hau da guk lapurtu geben, etorri garenean ona bidetan eguen karretera eskinako kolore sorta bat. Lapurtu inoguna. Gero ofrenda bat inbiako xatzu. Atletikekoa modua, baina guk Ruper Ordorika egin. Nik hartuko pelikula. Oso ondo, txalo! Refugees welcome! Oso ondo. Perfecto! Espeiek, emutu zupinu Marko tximinua, Amelio txikia tani. Bueno, va. Ai, bueno, oso ondo. Potene, zu jarreketan duzu influencerrik? Bueno, bai, bat ematzu bai. Zein adibidez? Gaizki segirre. Oso ondo. Oso ondo. Gaizki, Bon, a ver, beste bat. Beste bat.
Telmo Trenado bat. Telmo Trenado. Hori be influencer. Txotxo, esan beste hirugarren bat jakiteko pixkat nere, osea, nun kokatzen naizen, claro, bara, segun ze hirugarrengo pertsona zein dan, osea, nita Telmo Trenado hirugarrengo zein dan. Osea, ze claro, a ver, oain esate baldin badezu ez dakit. Jiménez Los Santos. Adibidez. A ver, zein gixau. Dulceida. Bueno, baina galderak. Dulceida, ez. Zurin Hidalgo, adibidez. Zurin Hidalgo bada. Bada, baina esto jarraketan. Esto gura. Potena eta zen jarraketa zu. Venga. Benetan sabizekuak. Bueno, ondo da, bakoitza, bueno, bere leko. Ordo maia. Hau sartuko zeinean, zure Instagrameko zerrendia erakusten? Bai. Bai. Bai, enin nintzen atrebiuko, Lupa, esaten denezu? Lupa edo... Bai, lupa, esate baterako. Lupa, Mikel Landa jarrekin. Bueno, Mikel Landa. Claro, baina hor pasegin dana da, influencerra adibidez, da influekeko gaitasunako persona bat, baina sare sozialetan, hori euskera zer da, eragilea. Bai. Bueno, Josu Ibellusa ze Josu kultura eragile bada, ez? Bai, sobre basada influencer. Baina influencerra dira eragileak. Eragileak. Oroar. Euskal eragile. Eta eragin bidaue buruan, mentalian. Berez bai. Bueno, hori nik esan dut, lehen uste dut, bueno, filosofien lotu beharko litzatekeela, baina bueno. Claro, baina nik uste dut definizioa dauela geixo bitxibiako zana, ze hor eragiteko edo zerbaitera bultzaketako gaitasunako persona balen bai influencerra ez, Ramon San Pedro influencer bat izan zen. Eutanasian kasuan. Baina, eta pelikula eta Stephen Hawking baita bere ambituan. Influencerra izan. Bueno, astrologua zan, eta Leo ascendente eta holako gauzak etxea zan. Bai, eta umuianian baita. Potenekeriak. Ez, bueno, baina adibidez, influencerrak asko jen daue gaur zego saldu dut. Bai. Nere bidaiak, unboxinga. Claro, unboxinga, holako zeze, Josu, zukadez, zer unboxinga alko zebenin. Etxeko fakturena, adibidez, prekaritatea. Diru laguntzena. Diru laguntzena, bai, adibidez. Gero, unboxing hori tutoriala ingoneke. Hori tutoriala nahiko nuke. Ez que ez da broma, Josu oinatzen da persona non grata. Udaletxean, pizka bat, Josu. Bai, pizka bat, norbait ez dago oso. Ez pasau. Content, ez da. Esan zidanetik, pertsona batek diru publikoa gure dirua dala. Eli Galdosek. Ez, esan hemen, klaro, eske diru hori guria da. Guk egiten duen lanerako da, punto. Eta jazta, beharra dugulako, eta punto, Esan lehek zeinek ezagutzen? Ez. Izen abizen, telefono mugikor. Guruzo emutia esklusiba bat, aurreko baten, saunara fan nintzen. Saunazko, leku arrarotan ibiltezera, Oinatiko kiroldeiko zubiko kiroldeiko sauna, no ondo. Eta jende asko guen. Zenbat? Tartian oinatiko zinegotzi bat. Ez da broma, bueno, oso erosu ezan izen momentua. Baina, bueno, aiau ginen akordio edo amakumeko puntu batzutara. Itzarmen batera, bai. Eta ze pasaien da? Zarramarrakin? Bueno, ingeben berra. Komentako gutzu. Komentako? Vale. Off the record. Vale. Bai, eider, zuek kasuan zuk zerren unboxing alko zein adibidez. Nik zerren unboxing, ez dakit, egia esan. Jola galdetuta. Arropana ez eta arropa erosten. Oparitu bide niot. Ez nire ez baik entzen diot. Ez baik entzen zatzu? Bai, noski. Beste lan ezatean ben diskurso ekologista te dutxeko, baina beste leguan. Ja, ez, bueno, Vinted baita. Bueno, ez dakit esan diken, baina. Eider, barkatu, baina. Galdera prepara hoy mi día, Ja, ez galdetu doz, gero behari, zidando, ja. Barkatu. Gaizkari galdetuko xau. Ez que musika honek arrabatu nahu. Unboxinga ba, ez dakit. Mobilen asko puskatzen zezkit, eta orduan... Ez da oso ekologikoa. Zuzen bat diru egotzu. A ber... Mobilen unboxinga. Musikaria da, eta euskera zabesten du. Bai, noski. Hortzio. Bai, diruin nahi batzu izan musikari. Ez horrati diru duena da. Nire banaiz musikaria, Etxau. Josu, zuzerrez zara? Horti zamurra basiko ginean. Ez naiz dantzaria. Bueno, dantza jondo zu, Dantza jondo zu. Gauza pila bat, margolaria, eskultoria. Zeliakoa, bazara? Zeliakoa, ez. Ez? Vegetarianoa. Bai, Josu, jartia da. Animo. Zeliak era ere iz daiteke. Gaizka, zure kasuan zuzerren unboxingen alko zeben.
Ba, begira, oain dela ez asko, unboxing bat egin nuen Euskal Irratiko bai pasa saioan, eta ematen du, baina egia da, iriz zaizkit opariak, eta hau egia dela. Batez ere... saiotan? Ez que gaizka influencerra da, zine munduan, Ez que gaizka, bai. Osa, nik gauza serio esaten ditut. Baina ez que, ba naiz. Osa... Bai. Pelikula sobrandako lako, ba, regalado dozku. Hori da. Sarien garaian, sariak iristen dianean, ba, Goiak eta Feroz, eta iristezkit, bueno, bialtzizkiate opariak pelikulak promozionatzen. Opari oso randomak. Hoietako bat, Ibaik jantzuen gaina, horatu, Han, eta gero gaixorik nintzen. Pelikula baten txokolatezko kartela, eta jantzuen urtebete iraungita zegoen txokolatezko zati bat. Eta gero bihaztez gaixo nintzen. Oso logikoa. Gero neban kolaboratu bihaztez. Egia da. Bueno, bidatzizkiate gauza oso randomak. Orduan, segurosos opari bat zala. Igual gura tainera, horru zen dut. Ez dakit fijai ezabitza, gaizka dabil oparitzen, Gure ez dauen gauza. Gure ez dauen gauzak eta kaltegarriak direnak. Gaizkaren opari bat ez jaso. Hori da. Hori da lerroburua. Peterrek esango demura hori da pogo bat, o pongo bat. Pogo bat Donde ponerlo ni tiempo para quitarle el polvo. Esto sekula entendiu itzjoko hori, baina bueno, pongo esaten iso. Oso komplikauda. Hori... Bueno, Potene, zuk zerren unboxing alko zueni? Potene, prestatu egin behar dira. Lehenengo zuzara. Zure buruani. Nik. Hombre. Ja, baitu, nik zerren unboxingak alko deneben egin. Beitu, beti azten eta sekula kagoten ez duten liburuena. Hoi ez da txarra. Eta portzertoin konturatu nahiz, eta tripodoi neria da. Bai. Asako liburu dakot, azte... Ez que geixa da. Zenbat epo doia. Bueno. Asako liburu azte eta sekula ez dut bat bezakagoten. Wow. Tedea. Bai, nik ulertez da jut pixkat. Bai. Osa, intentzioa hona da, baino, gero. Bai, eta gainera gaizki sentinez, igual klasiko bat irakurtarazten zara, eta zatu, ezin jot. Ja, la casa de Bernarda Alba. La casa de Bernarda... Ui, Lucia, Angustias! Angustias! Ba, nik... Hori pila zure bizitzan pare, ez da angustias! Arazo igualadakot liburuak irakurteko. Bai. Eta, fanzan udan, irakurri neben hasieratik bukaerara magia liburu bat. Txalo bai! Wow! Zema teura txanmagoaren hau. Ez, bai, Gustau, bai, keba, ez da hau. Ez dago? Ez dago. Txanmagoaren libururik? Txanmagoaren liburuak badau... Eta ze esplikatzen dituzte, trukok nola in, edo... Barkatu. Ez trukko. Eta gero, aplikau dituzu? Diru laguntzetan nola... Esan duzu... Barkatu, esan duzu txanmago libururik ez da bola, baina badau. Ez dauzena da trukuenak. Baina dauz txanmagoan historiak. Zeri baten entzerean dentistara, esterra da baloazana, bai. Eusen beti... Mitiko peritseta porrotxen marrazkigile berdinena edo antzakotena. Txanmagoa... Piztinan. Azerbaianen, bai, o piztinan. Teon loberetek. Bai. Txanmagoa dentistan. Oia, ziala olako letrak eta txanmagoa marrazki bat. Beste eta txanmagoa beste erabatea. Basta divertigarria. Bai, eta horrela joaten ziren urteak eta mendeak eta oso. Oso ona. A ber, aio da, barkatu baina momentuko osmosiarik eta... Hoi da. Hau da, aurreko programa lehenengoz praktikan jarri dugu, bueno, gizarte likidoan bizi gara, gizarte honek eredu falta handixa dago, eta, claro, guretako eredu bada, gure iparra da espeiek. Espeiek. Gure patroi handia. Jesusen kompainia. Eta orduan, osmosorik eta dingo dugu dano jarreko gara, isilik espeieki begira, espeieki so, ia beak emutuzko nolako argizpide bat, injarra. Bai? Bakarrik, esto tengo, Bakarrik zotela dengo osmosi horrena. Zuetzara etza preste ongo? Venga, va. Pelikulari Guzeratuko gara. Vale. Venga. Gazteo zer gara, indarrak alkartu eta guazen hauzina. Gazteo zer gara. Hora pasatu da osmosia, Konektatu. Sentidu da. Bai, sentidu dut. Hemen... Bai, tximileta bat. Barruan. Aider, momentuz batetik amarrera zarramarra, zen moduz? Oso ondo. Oso ondo bakarrik. Zazpi sortzi.
8,5, venga. 8,5. Ixe bikain, bale. Bai, 8,5. Nik normalean jendeak baloratzen dagoenean zarramarra etorte txapillin bat 20ko epokako balorazio horrek majo, pero no me liaría. Nik oso zarramarra pikin bat hori. Majo, pero no me liaría. Bai, ados. Ez? Ados. Ikusi dezen meme hoi tipa batek bere lagun amerikanai erakusten diola espresioi esaten erderaz. Bideo bat dao osona. A ber, azkenengoa tipa bat bilatu zutik. behar dezue. Ez dakit. Tipa bat zutik, oso deskriba. Bai. Da, gero, amerikanak bukaeran lortzen du esatea, majo, pero no me liaria. Olako ez da, oso grozosa. Nire ikusikia beste bat dala Zoom bilera baten, batatek trolea uiten dau irakaslia, eta sartzen dau agur batzuk, esatia mura, buenas tardes berrian, ¿qué tal estáis, xoxetes? Eta olako, asimad, grasika. Irakasleak berak. Bai, ez da. Bueno, influencerra. Hola, Carlos, xoxete. Oso politia da. Bueno, Ibai, hemen gurotek kitkat baterai, Beste bat. Bai, horrek eta Windows XP, karpeta destate para. Ibai, zu izan ziren gure Zarramarrako etapa bateko. Bai, gidari. Ez dakit. Z etapa zehazki? Z etapa. Gure loraldia, gure gorena, gure loraldia. Bai. Bueno, gure zerbait, gure momenturi gorena. Egoinean, zela zan kanalan izena? Zela da. Goi... Eso soy de... Igoñatin ikusten da, Goienetxe. Ez? Goi korril. Jekin azten zan. Goi korril telebista. Olako zoze. Arrasate telebista. Bai, periodikoa badako. Bai. Bueno, kontau zehozei, bai. Bai, nitzago izan zen esperientzia transcendental bat. Epine eusten, ez benetan, epine eusten saio baten gidaritzapian jarriko ustela, eta ni pentsatzen amune enpresan ja intzagotzat hartzen da nire gaitasuna lideratzeko eta eta gero Zarramarrakoak jarri eusten. Eta Baiona. Eta oso ondo. Bai, ondo. Lehen saioa ondo, bigarrena hobeto. Daitortu bihotzue bigarren saioan malkuak urte ustela grabatzen. Bai, kanpaikadak. Bai, eta bikoizliak, Doraemon, Nobita, eta Nobita hitz egiten ikusi nebanean ez da izan. Vegeta ere. Vegeta ez. Zegoen. Felix Arkeago zegoen. Baina, Candido Uranga bai. Bueno, Candido baldin bat zegoen. Bai, Candido edo... Bueno, Candido bersiño bat. Candido igande goiz baten bixamonak. Super Saiyan B. Super Saiyan B. Azpetek, bi azpetek. Eta Ibai, zela, porque nik ontik ez dut entendiken, nola urtan dugu aurrera Zarramarrak garen taldia ikusikia? Zure ustez, nun dago horren gakoa? Zoketan gaituzula? Kanpotik emoten ez da ben arren, langile finak zaria. Bai. Bueno. Langile finak zaria, bai. Eskerrik asko, Ibai. Torko zara berez broma. Ez que, Zarramarrakin bilo pasaitxat, nik lengua castellanako Beleneri, irakasle ipin izan otzen moura, taldela maten ina, Keiker, no te gusta zantzaz que Belen. Este grupo no suma, resta. Este grupo no suma, resta. Zarramarrakin pixka bat, batzutan bai, batzutan, ez peiek edaku eskerrak. Bai. Gidari. Bai, ni suma resta, ni beti multiplika jo. Biderkatu. Jainkoa bezala, ez da? Gaizka, zure ustez, influencer etiketa positibo edo negatibo bata? Ni egite dituzuen galderak ez dakit inoiz serio erantzun behar ditudan, o benetan? Osea, benetan sabes. Osea, benetan hona izan daiteke, baina uste orokorrean gizartean txartzat hartzen dala. Ja. Horrainonera argudioa. Baina, orduan zuk oparixa jasotia... orduan txarra da. Baina, zure, nola eman dezu definizioa hasieran, influenzerrana? Zelerro, hori, hor garatua daukazu hori. Wikipediako hori. Osa, esan nahi, biztanlerian 189 ez da influenzerra, eta uste, 189 horiek gaizki ikusten dietela influenzerrei inbidiaz, eta gorrotoz, eta... Inbidia da potencia zure ustez. Bai. Proposamen bat, ez dakit. Nik bai nahiko nuke influencer bilakatu, ez dakit. Lanik ez egiteko? Nik ez, nere burua ez. Baina nor izango zen influencer hon bat, ez? Ne ustez ordu debatia. Oda, ze influencer mota behar ditugu, oza, ergelkeriak laua izatea zabalketan dagoenak edo beste mota batekoan. Ez guzteko esaten asko, gizarte hontan jozu, prekarietatean nola biziraun
erakusten dutun influencer bat. Josua Díaz bada hortan, abila. Aditua. Zalantzari gabe, aditua eta aritua. Eta aritua. Goi-mailako ikasketak ino jau. Bai. Bi aritek aldo tiratu. Alde batetik globalizazioaren zo ipini eta euskal influenzera hemendik kanpo influenzeren mugan eduki nulo bat eskaini edo kontzientzia pixka bat hartu eta euskal influenzerak eduki duen bat eskaini. Bai. Eta aukeratu inberda. Ojo, Ez daukau euskitzen oinortekorik ez daukau esate baterako. Aner Periz daku. Hemen egon zan. Hemen egon zan. Lehen zailuan. Aner musu bat. Beitu, oin euskitze esan duzula, ez dauen oinortekorik da kalakako filosofo horrena? Bai, ja. Horrela hitz egiten zuen filosofoa. Itxasuare golatuek. Hor tipo hori ekarri. Tipo maigabea. Guazemakeko egiten zioten. Bai. Alkainek egiten zioten uste zerbait. Gauzotxoa, zuek, influencerrat ez da gabitzela derbetan, zuek, klaro, irukote moan ebilen zai, beste nun baien, beste leku baten, arratzaldetan, ez da? Bai, beste azken arratzaldetan. Fakturazioa ere, osea, irukote moduan pasa behar dugu ero? Esan nahi dut edo, bakoitza. Hemen kobratzen da. Claro, hemen katxe desberdina da. Hombre, hori jefe beti geixan. Gero ya bestia, bueno, vale. Zorrak. Biali fakturazioa kontzejupetik@onati.eus. Vale. Oye, zeinan burua esan eta hori, gero bestia... Sobratzen. Ados, barkatu. Esan gurot, zuek nola batu zinen. Zerk batu zintuzten. Claro, zuek bai, baina horrek eukiko ben, Olaia Urtiagak. Hori da. Eta zein jauri? Aurkezlia. Esan behar nun guretzako ala zuetzako espetxek bezala. Bai. Igual hola Eiderrek esan du, Eiderrek. Guk esan ez du, esan. Ez, espetxetik ez da iristen. Barkatu, espetxetik, baina... Ufa! Horreiak ez dago ventriloquismo gaitasunik, nik daki dela. Eta espetxetik bai. Bueno, espetxetik dako paralisi faciala. Hori, segun zertarako... Baina, kareta horrekin probatu ez dute, oza, kromarekin edo zerbait egitea. Da bizka la maskara, ez, rolloa. Hombre, Ben Stiller Oscar sarietan egin zuen olako zerbait. Bai. Baina nik uste nuen horregatik zenutela. Badako beste maskaratzuk etxian, Jode, baina, hau da politena. Bueno, baina zeinek ez dauko, nor ez da irtetzen maskara batea eskalera. Nik egunero maskara ezberdin bat jartzeo. Oso ona, Ibai. Bai, osea... Oso gertu nigaiti. Hau da Xaibor. Oso emozionante geratu da, asuntua, bai. Bueno, a ver, nere galdera da. Bai, a ver, zela batu zinen. Bai, nola batu zinen. Ez bazatzu galdera guztau, paso bingo dugu. Ez. Oindala bost urte bidez, ez euketa zinain. A ver, jareke... Zepat estimulo. A ver. Pertsona bakarra. Eider. Ni. Venga, esan mesedez. A ver, nik aizka, ezagutu nun gaztezulo arira. Gaztetxulo. Hori da. Eta... Aldizkari irakurri nadeko. Hori da. Oso gomendagarria gaina. Eta, guaindala 2 urte, batu nintzen behaien gana beste programa hortan, asteazken arratsaldetan, Euskal Irratian. Eta bertan ezagutu nun Ibai. Hori da. Osa, Ibai naiz pixka la kopla azkena iritsi dana. Eta orain Ibairen bertsioa. Hori da. Duela 5 urte gaizka eta biok ezagutuko ginean. Duela 5 urte. Nun? Ba, kuriosua da, bitu nik gaztezuloko bideoleaketan parte hartu neban. Gaztetxulon. Hor diru hona emuten da, Gaztezulo! Aurrekonte hau. Eta 1.200 eurotxoa. Wow. 1.200? Gero... zetan? Gero betik entzun dara putxo bat. Ikusi, Josu ya argixia piztuziako. Josu ya dirua entzun dara. No, 1.200. Eta gara urtan gaizkia etzan gaztezuloko zuzendari, ez da langile bez. Aitorra Baroa. Aitorra Baroa, zan? Aitorra Baroa. Aitorra Baroa. Ese proiezio ya da proiezio. Honen irakasle izan zan. Bai. Edo frantzeseko irakasle, edo ez. Bai, frantzeseko. Biziri dago, da. Baina, jestere ikasle. Biziri dago. Bueno, programa hau egin bitartean, igual telefonos deitu por si acaso. Bueno, baina, akizuta Aitorra Baroa. Bueno, osea, asko estimatzen dut. Baina dauka, bere emaila da Aitor, zana Baroa 37, beak uste zuelako 37 urterekin hile egingo zela. Eta horregatik 37, bai. Zoritxarrez gainditu du. Zorionez. Zuek Aitorra Baroa izango bezin zela ingo zebein. Aitor r-batekin abaroa@gmail.com edo Aitorra Baroa bi-errekin. Hori movida bat da, Momentu honetan saio osoko galderarik onena. Ba, nik beste era batera. Aitor barra
Baroa, R batekin. Barra, nik R tilde agaz. Tilde agaz. Aitorra, Baroa. Espaldiko euskara ez, Aitorraga, Baroa. R tilde agaz. Bueno, sin Hemen KitKat bat, jazta, urrengo galerara pasau horretik, eriotza ipatu dugu. Bukatu da KitKata edo untxe beste bat azten da. Ez, KitKaten barruan gigarri bat. Matrioska zera, Xolomo kaioa bezala, eta hori gigarria, piper berdea, patata gauda gigarria. Eta beste gigarri bat da, bueno, Josu, eriotza ipatu dugu, eriotza besteren parte da. Noski. Hau zerixua da, Ezin barra. Bueno, daku Sarmarraren familiaren kide, familiaren kide da. Josuen katuetako bat. Ai, ama. Kirak dauka iesa. Sida. Ez dauka gib. Bueno. Inmunoeskaziaren kasu hortan ez, giza eza izango. Iesa. Giza inmunoeskazia ez. Ez. Animalia. Ip izango zen. Animalia izaki. Bueno, kaduzia de fecha oso gertuako. Bai, ez da broma. Orduan, gira... Bai, hori jaten mozu ya... Hori ya jaten mozu... Hori ya, bueno, bai. Hori ez jan, Ez jan. Katuak ez jan, Eta ez erosi. Adoptatu. Hori batez ere. Orduan, Josu, kira bizi dago, ez dago, nola dago... Bai, beste aste bat iraundau. Eta orduan, bueno, pues txalo bat, ez? Baina maite oso, kira. Asko. Eta orduan hau dana. Bueno, ja, ni naiz pixka jarraitzen hau guztia, baina... baina... Gente pentsako broma dala, baina beretan. Baina... Gira gaixoa. Eta oino besa dau gainera. Bestia. Bai, tripontzi dau bestia. Ordezkua aurkitu oso, Josu. Claro, hombre. Okerrena da, gero... Batago esteri iesa pasabixakoela. Hori, ondiok ez dakigu. Iritsi da iesa. A ver. Iesa. Egiten dozu zure katuak. Nik oantxe katu bat adoptatu dut. Osa, que mesez, gomendio mate bali maukezu. Por si acaso ez ezogetako elkar. Josun gomendiorik ez hartu. Ez, baina egin froga. Odolarena. Zeana, katuari. Benetan. Ez da broma. A ver. Eta COVID-ana bai, por si acaso. Bai, hori zamarra. Jakin ezazue, hau jendien dako oso importantia dalako. Nik ekarri nebenian bigarren katua. Tripontzi. Orduan ingebe, karo, zela barrixa etorren. Ingebe, bueno, pruebia ingo xau. Katu barrixari, a ber zeo zedakon. Ez? Katu barrixari, gero, pues, ez kontageiteko. La rabia edo, bueno. Hori da, bueno, dana garbi euen. Dana garbi euen. Bueno, 2 hilabete gero hau, tokai esakon kirari, bakunak. Orduan eruen inebenta, esan oztan zeak... Albaitarizak. Albaitarizak. Josu ingo zeu proebia, eta nik esan batzan, ez, bueno, pues 30 € dira, eta bueno. Eta, insistu bino, eta Josu ingo zeu por si acaso, eta, venga, zedi 30 €, ez da, vamos! Eta, total, sorpresa! Beak eukan. Ai, ama. Eta orduan, pues ya está. Toin, miaskak eta maixau beste hori gaixo pasau. Horia, nola junta diendian, bai, gaixo pasau, bai. Josu, babita. Beraz egin froga, EHU eman eta zabalezazu, hola, xe. 30 € ondo invertituta. Bai, joe. Josu, el Rey Leonek esanen moduan, bakuna patata. Bueno, Josu, jarri zergatik begiratzen noten hauzu, momentu unkiga erateako. Zein ja zuek, bizitzan, konstiente zainatik, lehenengoz unkitu dutzen pelikula edo serixia. Ibai, zuria. Ez da prestatu gantzuna, a ver. Lehenengoz unkitu duztan... Bai. Ez dut gogoratzen lehenengo ezin dan. Bueno, igual, Balzo, alda izan. Zein? Balzo. Balto? Balto, igual. Ni bakit. Balto zan, bargatu idara, Balto zan txakur bat. Txakur bat? Bai, eta dago, herri bat edurtuta dagoena. Eta bir dabe medikamentua gizakirentzako, eta Balto txakura usarta. Bai! Doia betominantzako bat. Hemen eukana... Hori da tot eta tobi. Ostra, igual bai. Eta Balto bere bizitzen moten... Baina animaziozkoa? Animaziozkoa. Balto? Bueno, ez da animazioa ez da, ze pelikulia azten da. Ez urara izko pertsonakin, eta dago Balton estatua bat. Eta amona azten da lobiari kontatzen Balton historia, eta hortik aurrera da animaziozko pelikula bat. Arroio Mary Poppinsen egiten zuten bezala. Bai, ez esan gozut, baina... Venga, gaizka zuria, venga, xamo, Ete. Ostra, neria, Ete.
Nik ikusi neben, behazaingo zineman. Jota recuerdo txarra. Barkatu txaik. Hor datu falteria, behazainen zeba. Oinatziar bat behazainen. Ez dakit. Errodatu izinen behazainen. Barkatu txikitan zan, Ume, oso ume ez. Belarritik. Eider zuria? Nerea, nik uste dela Marko telesaie, Marko oso gorra. Droga gorra. Bai. Portu bat. Mendien, Bai. Nik teoria badakot. Zein da teoria? Markokin. Dala, bere ama hilauen. Ez? Lo que pasa, baina ne ustez teoria bada, ze Markok hain ekineben bidai luzea, Pituma, zuin alokin inzeken mura erretiruan, bidei luze bat. Propaganda gratis. Bai, ez que ja sozio gara. Hain bidai luzea izan zan, nik ustot izan zala efektu optiko bat. Alucinazio bat izan zan, bai. Nik ustot izan zela Lo Serrano moduko bat. Otoremonen mura. Baina bere bizirauterako Markok pentsau be, Markon garunak esenen. Bai, ez iztien da. Nik ustot, telesai jatorrezuak beste buelta badaukola ondino okerraua ezagozuna, Zen Markok gaurkitzen da bere ama. Bai. Baina ondo ezik dago. Bai. Eta azte bete hil egiten da. Hori da. Eski, tu hori azteko umentzako... Zer polit. Oi! Aio behelako... KitKat ba. Barkatu. Ez, bueno, a ver, ba, ya akaboten gabiz, ya, azken txampa. Penia. Bueno, ze pentsatu zatu de programa. Hau da, justo, azte bete aurretik, osea, Markon, azte bete aurretik, ontxe. Este rinko gara. Es que, a ver, minutu bak eixo bitxatik ego igual kobrabi, así que, venga, hobeto motzau. Oso ona. Ostra, Javi, zau, nune hongo da. Bueno, Eider, gustatu zara, mara, guztu gongo zara? Bai, noski, bai, mi eskerren. Bai, baina prestatuta genukan guztia ezin izan dugu hemen partekatu zuek. Bueno, hau bai, sukalde kontzuak bai. Bai. Ez da gutxi. Hau flo da. Gozatu. Zer izango da flo? Lehenengo, da flo? Topatu DVD irakurgailu bat. Martineko... Bai, apaisa. Apaisa. Hori beste txokolan bat. Isidoro. Zu guztura zara, Ibai? Normalian gonbidatua gehiago hitz egiten da, baina, bueno, ondo. Baina esan dugu gure eredua el hormiguero da, eta? Bai. Bueno, orduan, oin famigara kagarro eta luzi ez momentak aukaketa da. Programako zuen. Hoi bakitzue, zedan. Bakitu zen? Ez. Es que esto se ikusi. Bueno, baikasi, oin... Asi, bai, baina, bukatu... Urrengo baterako, bai, da. Zuen ustez, programako momenturik bajoneruena eta onena. Vale. Baina gaurko programa. Vale. Ni bajuena argi daukat. Vale, orduan hasiko gara lehenengo, handik hasiko gara espetxeak. Kagarrotik, venga. Kagarro moment. Agua ere eta puskarra bota. Venga, espetxeak zuek kagarro moment. Nere kagarro moment... Eta pentata noeka oinaztu inxat. Aurran esangot, hasi gara influencer gaiatik eta gero apurate ia izin jago gai horrek. Bueno. Vale, oso ondo espetxeak. Nere kagarrua da... Ez dakit, zuek pelukak kendu duzuenian. Bai, horra doz no. Benetan sabiz? Bai. Vale. Zure ustez, Eide? Nere ustez, nik zame berekatun historia hoi. Kagarro. Kagarro, triste jarri zara. Ja, bizik da, baino gaixoa, osea, iesakin... Gaixoa bada. Ondiok ez da, iesa. Historioa bera edo bigarren katua. Bai, ez, historia eta nola kontatu ez nola parrez, nola nahiko kruela iritu zaiz. Ez, esan hori. Kira, muixu bat, bai. Politxe. Potxola bada. Bai. Momentos. Zure ez da gaizka, kagarro mo. Ez que ez nahiz gogoratzen ez da txistea nola izan dan. Akuna, batata edo txistea. Bakuna patata. Txiste hori izan da zoragarria. Baina hori zoragarria edo? Oin ez da kagarro? Ez da kagarro, gaizka. Osa da kagarro. Baina da txarra pentsa. Claro, ez que orduan ona bihurtzen da. Ez da kagarro total. Ui. Kagarro total. Ai, ama, zer tegin eskilka monarri, zenbat ideia buruan. A ver, vale, bakuna patata. Zui bai, zuretako? Ustot Hidalgok erundaben publizitate gratuito. Bai. Doako publizitate guztiako. Ados. Zuretako kagarro esan da? Guztiz ados. Esan, gaizka? Ez, gogoratu bideo honetan abildua Zurina Hidalgo jartzen. Bai. Hori da. Bai, enraizadas, muy pronto en Netflix. Bakuna patata, potene, zuretako? Ez que Netflixeko serio bat, emuten da.
Benetan sabizeko imitazio. Imitazioa artista exigentia zara, Benetan, sabes. Ordan plaxa zen ja? Vale, nik ordan desenpatu egin biakot. Se beti dago empate, claro. Bai, zobakoitza bat hartu dago. Honek legebiltzarra mutzen dago. Normalan errepikatu izan da? Bai, claro. Bai, normalan errepikatu izan da. Abira. Vale, nik hartuko dut Iesa. Kagarro moment. Agua ere eta puskarra bota. Bueno, kagarro moment Iesa kiran... A ver, baina argitu dezagun, mesedez ez duela garatu Iesik. Bueno, baina oso humila dalako. Ez duelako nahi. Ze jatorra, hoi da, pentsa. Zeiten mozure gati. Hortan ere katuak fidel. Bueno, a ver, eta hon? Luzides moment. Zorionak, txo. Zorionak, txo. Zorionak, txo. A ver, oin luzides moment, Pentsau, Nire intro. Vale, nipe bai, tío. Zure intrua. Bai. Oso, no? Zure intrua. A ver. Potenen intrua. Es que, pentsau dut, hau hileko, asko, denpra asko. Vale, oso, ondo potene, bakoitza bere. Ibaizu? Nik, bai, zarreria, bai. Benetan zabizen, useat. Ja, koalizioa zuia zei. Zui, gaizka? Ba, segurazki hori izango da. Bueno, listo. Bai, a ver, gauza bada, idea partekatu jabezta alferkeria. Hau da naiz irratia, Vale, alferkeria da, alferkeria. Hau ez da euskal irratia, alferkeria. Niretzat, izan da, Espetxeteken edo zein... Bai, eske, behai burutzen enu, baina ez nekien zehazki ze nabarmendu orduan, oroar. Espetxek. Oroar. Espetxek oroar. Dana, ez? Dana, orokorrean. Dana. Bai. Zuretzat eider? Niretzako espetxekek emandigune nola energia momentu hori oso onkigarri izan. Egunero ikoraiko oso ondo datu. Bai, espetxek da gure teletabizeko eguzkisa bezala, ez da? Bai, erreferentzia, beak idatzen gaitu. Bueno, etorkizunerat. Nik bidaiatu egin dudalako oso atzera Baltoren aipamena. Eta zema pau dozu, Josu, bestako tutuziruik, Zetako? Viaje hori pagatxiko. Buah, chaval, hori viaje gratis izan da, oso ona, Bai. Ez que Balto... Ni deskutuko Balto, hain behiratu bet. Eixa enaiz akordaiken, baina badakit oso importantia izan zala. Josu, oso politia izan da, espilek eukala mikrofono menta, baikia oian eno inozatzula, Euskadi hau sola. Kendo nioren hau... Balto. Bueno, a ver, potene. Hostia, A ver. Erago luze monti izan da... Bide bat ez bian, pelikula da, peba. Enez egin enteratzen ez. A ver. Ni puto caso, Espetxek da Baltasarren pagia mura regon kabalgata. Hau da, luze monti izan da... Zukalde kontuak. Pelikula erregalatzea. Gustau xat, ez egitzula titula eta irakurri behar izan duzula. Bueno, Bai, ondo. Vale, hemen ja bidaku, orduan potenen izan da. Zala. Venga, oso ondo. Luzides moment. Zorionak, txo. Oin bertzu dator. Bai, bertzu kooperatibo prekarixua. Irurak kantauen bidaue. Orduan, iruak baldenetan nahi badugu. Ez da obligazione bat. Nahi duzue. Bai, obligazione bat. Bagoaz, Zeinaziko da zu, Josu. Eta, bai. Gurera ez da joko, nik uste dut, Oin bertzua. Bertzua gota, improvisatu. Abestu bida, Hori da. Zu gaine kantua nona zarela. Bai, bertxetan ez. Igual da, bueno. Baina ez getxu zuen letria emango. A ver, nik zer eman digute orain. Gupe zaku. Kooperatibo prekarioa. Naiz irratian. Influencer zarete eta ondo pasa. Venga! Ez que oso txarra pasa. Haupak dira. Eta etorri gara, ona denbora pasa. Juergan azpuedan, baina ez pasa. Bai pasa. Baina ez pasa. Oso, es que algo espero, Estímulo la. Eta bizarra zizen, eneko la eta medetik rebuizazionea.
Plaza esan agur. Agur. Kontrol programan geixo, kontroletan Xabi eskerrik asko etortziatik. Zuen eskerrak. Larrai. Xabi eta Larrai. Agur.